Egunon guztioi. Gaur gure herriko bihotzaz hitz egingo dugu. Beasaingo astertatako azoka. Azoka bat ez da produktuak erosteko eta saltzeko toki soil bat bakarrik. Herri baten ispilua da, topagune bat, eta gure kasuan Beasaingo bilakaera industrial eta sozialaren lekuko zuzena. Duela gutxi 2026ko otsailaren 2 mende bat bete da azoka hau ofizialki martxa jarri zenetik. Baina nola iritsi ginen hona eta zer egin duen berezi? Goizean lehenengo trena, eta plazan usain beroa, saskiak, barazkiak eta... Atzera begira jarri behar dugu, 20. mende hasierara. Beasain eraldaketa sakon batean zegoen. Kaf bezalako lantegien hazkundea jende asko erakarri zuen herrira. Biztanle gehiago zegoen eta horiek elikatzeko beharra sortu zen. Baserritarrak berez hasiak ziren herriko kaleetan euren produktua saltzen, baina antolaketa baten beharra zegoen. Hala, 1926ko otsailaren 2an, Kandelaria egunez, azoka ofizialdu zen. Guillermo Eizagirre arkitektoak diseinatu zuen gaur egun ezagutzen dugun egituraren oinarria. Baina bidea ez zen erraza izan. Eskuak bete eta bihotza bero. Sagar gorriak pilan eta porru luzeak lerroan, arropa zarrak txapela eta irribarre berria. Gaur egun azokan sartzea zentzumenentzako festa bat da. Supermerkatuetako hotzaren aurrean hemen bizia dago. Zer erosi dezakegu asteartero? Hortuko freskotasuna. Lehenik eta behin garaiko barazki. Sasoiaren arabera, porrua, kazak, letxuak edo tomateak aurkituko ditugu. Lurretik hartu berriak. Gozoak eta oinarrizkoak. Ezinezkoa da azokatik pasatzea eta ogiaren usainarekin ezko goratzea. Labetik atera berria den baserriko ogia. Horrekin batera, gure mendietako loreekin egindako eztia dugu. Eztia baina gehiago botika natural bat dena. Eta nola ez, goierreko sagara, gure sagardoaren eta gure gitaren oinarri. Berrikuntza eta jasangarritasuna. Azoka tradizionala da, baina baita gaurkotasuna ere. Gaur egun, pasta ekologikoak aurki ditzakegu, gure osasuna eta ingurumena zaindutzeko izan. Kolorea eta bizitza. Eta gure etxeak alari ditzagun postuetako loreak eta landareak ditugu. Udaberrian balkoiak apaintzeko edo urtuan aldatzeko landarea, edo belaunaldiz belaunaldi azpitu den jakintzaren frutu. Hori da azokaren xarma, produktu bakoitzaren atzean pertsona bat dagoela. Pasta ekologikoa sartzen digunari edo ogiek hartzen digunari galdetu diezaiogu nola egin duen, eta horrek ematen dio balio erantsia erosketari. Pentsa dezagun azoka honek 100 urtean ikusi den guztia. Industria zira, herria aldatu da, baina baserriak hor jarraitzen du, asteartero eguraldia edozein dela ere. Beasaingo azoka ez da iraganeko oroitzapen bat, bizirik dagoen ondarea da. Barazkiak, eztia edo lorea erosten ditugun bakoitzean gure nekazariak babesten ditugu, eta gure herriari bizia ematen diogu. Hurrengo asteartean plazan pasatzen zaretenean gogoratu 1926an hasi zen istorio hau gure esku dagoela, beste 100 urtez mantentzea. Eskerrik asko.